Bueno, lehenik eta behin, espero dugu egualdi ona egitea, ez dakigu, ze prebizioa eman da, baina, bueno. Eta, bueno, berezia, bai, zenbaki aldetik bai, 10. dalako. Baina, bueno, azkenen betiko jazzpana izango da, ez? Betiko jaialdia, kontzertuekin. Eta, bueno, berezitasun baten baita egongo da, ez Babarrun jana, Jon Olariusen omenez. Eta, bueno, baina, hola, betiko jazzpana izango da. Kontzertuk, hola, ekintza paraleloak, baina betikoa. Bueno, beti bezala pixkate ostiralen zerbait rockeroa egingo dugu, eta aurten bai hasiko gala pixkat lehenago, 9:00 hain zuzen ere, Fobo taldearekin, gero Giante, Gasteiztik, gero Voltaia, gero Laurs, Renatatik, Tundra eta Lie Detectors joko due. Eta gero larun baten pixkat publiko zabalago batentzat, edo azkenen aniztasun gehiago dago estilo aldetik. Eta, azken urteetan bezala, ohitura den bezala, umentzako tailer batekin hasiko gara, posterditan, traka-matraka konpainaren eskutik. Babarrun jana ingo dugu karpa hortan, aprotxatuz umek egongo diela, hor bertan ingo dugu baita tailerra. Eta gero kontzertuk 7:00 hasiko dira, Noir Sotxa taldearen eskutik. Igual pixkat apatuko ez, jendeak askok ez duen ezagutzen arren, die Jeff Buckley eta Neil Young taldearen tributuak edo egindako taldekidek, baina bere proiektu propioarekin, hau da, kanta propioekin. Gero Serruia arituko da, pixkat iaz bezala, Katapulta aldundiko proiektuaren eskutik etorriko den taldea. Jamie for President, Kataluniatik. Gero Aitor Etxeberria, banda formatuan, pixkat kontzertu berezi bat izango da, aurten egingo duen lehendabiziko kontzertu izango da, pixkat begira urrengo urteen aterakoen diskaren arira, ez? Eta hori egin dugu baita, udaletxearekin kasu honetan, Igartza musika zikloarekin barruan, ia zein genuen bezala Igartzan aurkezpen kontzertu bat, aurten nolabait elkarlana hori izan da, jaialdian beran kontzertu bat egitea. Gero etorriko die The Manilas, emakumeen power trio bat, de Limbos, Madrildik, hola pixkate 70ko hamarkada musika egiten duen taldea. Errepikatuko du gero, iaz hain arrakastatxu izan ziren Rufus the Firefly, eta gero Bulk taldea arituko da, eta pixkat jaialdea izteko Eltxefa DJ moduan arituko da. Eta izango zen pixkate aurtengo gitaragoa. Bai, pixkate asmoa, hori dana hor nolabait konzentratzea izango litzateke, ez? Guk ulertzen dugu azkenen oso zaila dela hor 8 ordu jarraian kontzertuk egoten ikustea, baina behintzat horregatik nolabait prestatzen dugu karpa txiki hori, bai afaltzeko eta baita nolabait eroso egoteko lagunen artean, deskantsu bat hartzen, eta hori, gure asmoa azkenen da hor sortzea mikroklima bat eta guk dana hor egitea alden neurrinez, baita gu behar dugu jendea barranko txumitzea, eta azkenen hori da jaialdiaren finantzazio iturri nagusia, orduan, alik eta jende gehiago, alik eta kontsumo handiagoa, eta horretan jarrituko dugu.